Kaixo, aurreko kapituluan kontatu nizuen nola esan ziaten gaitz desmielinizatzaile bat neukala. Zehaztasun askoz gehiagorik gabe. Gaurko kapituluan mantsoago mugituko gara. Gogoratu non laga genuen. Ospitaletik etxera itzultzen, baina kortikoidiak ematen jarraitzen zidaten. Erizain bat etortzen zitzaidan etxera, kortikoidien potetxora entzufatzera. Tanta. Tarte luze batian. 4 edo 5 egunetan eman zizkidaten. Ez delako berdina, beste batek ematia, edo norberak hartzia. Dosi handitan, tanta ematen zizkidaten. Ondoren, pilulak, pastillak hartzen jarraitu nuen. 50 piku egunez. Dosia pixkanaka txikituz. Kortikoideen helburua zen desmielinizatze prozesua geratzea. Suhiltzaile batek sute bat amatatzen duen bezalatxu. Kortikoideen lana nire burua neukan zutia itzaltzia zen. Etxera itzultzia asko eskertu nuen. Alabak, inauteriak gozatzen ikustia, nire burua pixka bat despistatzeko eta bigarren planuan jartzeko modu bat zen. Baina zaila neukan, arreta beste gauza batzuetan mantentzia. Ikaragarri ahul nengoen. Neka egin da. Demaseko buruko minarekin, botikek apenas laguntzen ziaten buruko mina goxatzen. Nire burua Kristo bat egin da ikusten nuen. Gainera, gabetan, enuen apenas lorik egiten. Ordu bat edo 2 asko jota. Hor behian dago Eibar. Gure etxe anabasa hori. San Andres Elizako kanpandorria inguruko etxeak baino altuagoa da. Ikusten? Hor, gertu bizi gara. Eta pixka bat mendebalderago, lurperatutako Ego ibaian gora eginda, Untzagako dorriak tapatuta, Adreiu horiz egindako eraikin altu horrek tapatuta, herriko plaza dago. 300 metro egongo dira gure etxetik Untzaga plazara. Nekez egiten nuen distantzia hori oinez. Oinezian pixka bat ibili, eta nonbait eseri behar, eta beti norbaiten laguntzaz. 3 hilabete lehenago, maratoi bat amaitu nuen hartaburu honek. Horrela ibirri beharra ere. Beste norbaiten etxera baninduan, sofan etzan behar izaten nuen. Lepoko eta buruko mina pixka bat arintzeko. Ospitaletik itzuli nintzenian, pentsatzen nuen etxian hobera egingo nuela. Eta gero eta zulo handiagoan ikusten nintzen. Lainotuta ikusten nuen dena. Oraina eta etorkizuna. Ez zeukan itxura honik. Ideia beltzak behin eta berriz buruan bueltaka. Astebetean hainbeste egin banuen beherantz, zer ezen gertatuko handik aurrera. Laster, egongo nintzen, gurpildun aulkian eserita. Eta zertarako geldituko San Maria nere albuan. Laster, ospa egingo zu. Zertarako, tonto bat zaindu. Eta berarekin eramango zituen umiak. Ordenagailuaren pantailak buruko mina ematen zidan, eta ezingo nuen lanik egin. Akabo dena. Amaitu zen, ordura arteko bizitza. Edo hori uste nuen. Ostegun bat zen, Pablo lagun ostepataren gana joan nintzen. Garezurreko tratamendua egin zidan. Eta elkar agurtzean abixatu. Gaurko gaba oso mugitua izango duzu. Baina bilarro bera egiten hasiko zara. Enuen arreta askori jarri Pablok esandakoetan. Total, ordura arteko gaba guztiak izan ziren txarrak. Baina mekaguen. Asmatu zuen Pablok. Hori gaba. Akordatziak ere hotzikara ematen dit. Tentsiba goigoian neukan. Oso urduri.
Maria eta mumiak lo zeudela, dutxa bat hartu nuen. Ia lasaitzen nintzen. Telebistan erlasatzeko irudi eta musikak ipini nituen, eta sofan etzan. Arnasketak egin, ia lurreratzen nuen. Baina, keba, bapes, ezin lasaitu. Gau hartan enuen batere lorik egin. Eta ostiral goizian, kristo bat egin da negoen. 11 galdera, medikuarekin txanda neukan, baja luzatzeko. Bihotza topera zigoan, etxean ez nintzan kabitzen. Eta pasio bat ematera joan nintzen, medikuarekin neukan txanda izan aurretik. Ia horrela pixka lasaitzen nintzen. Gaur egun irribarre batez kontatzen dut, baina orduan egon nintzen, zulorik beltzenian, barren-barreneko puntuan. Kalera irten eta zeituan ama ikusi nuen. Ez dut gogoan nik esan oten nion, edota bere kasa erabaki zuen, nire aurpegi eskasia ikusita, baina nirekin etorri zen ambulatoriora. Jo, hori sustua emango niona, koltsaua. Medikuari dena kontatu nion. Lo falta, buruko mina, nekea, urduritasuna, tentsioarena, dana. Normala da, esan zidan. Pediatrek beti esaten duten moduan. Pasako da. Aholkatu zidan, kirol pixka bat egiten hasteko. Bere neurrian, baina. Lehen gorputza horretara ohituta baldin maneukan, eskertuko omen zuen izerdi pixka bat botatzea, eta lagunduko omen zidan lo pixka bat egiten. Orain arte, bizitzan izan dudan asterik txarrenetakoa izan zen. Zuloan nengoen, eta ez neukan itxaropenik. Garantzitsua da gogoratzea, zeinen gaizki egon izan garen. Kontua ez da pena ematea, edo norbere burua gupidatzea. Ez da hori, 7 proiektuaren helburua. Ez dut hori bilatzen. Denbora pixka bat pasa ostian, atzera begiratzea modu bat dela iruditzen zait. Jabetzeko bizitzan, momentu onak eta txarrak ditugula. Eta txarrenean gaudenean, itxaroen pixka bat izan behar dugula. Bihar, etzi, edo hurrengo astean, eguzkia irten daitekelako. Hau kontatuta, bezarkada estu bat, orain zuloan baldin bazaude. Zuloan egotiak gauza hon bat dauka, norabide bakarra daukazula. Gora, zulotik irten arte. Eta denborarekin esan dezaket, hau izan zela, nire punturik bajuena. Momentuan ez nekien, denborak ematen duen perspektiba da. Baina hori, hurrengo kapitulurako lahako dugu. Aio, banoa, Altamira ingurutik berriz, gure zulora. Kariñoarekin, baina gure zulora. Aio, lasarkada bat, eskerrik asko horregotear.